Kaixo, egunon, ongi etorri, Intxausti Jauregira. Pasa, zeuen etxean zaudete. Ongi etorriak izan Intxausti Jauregira. Gaurkoan, bisita gidatu antzestua izango dugu. Eta zeuek izango zarete partaide. Zeuen laurok, gainera, espreski hautatutako gonbidatuak zarete. Intxausti Jauregi honetan, historian zehar pertsona asko bizi izan da bertan. Gaur egun, tamalez, Batiste eta biok, bakarrik bizi gara. Baina tira, historia kontatzen joateko, jarraina zazue mesedez. Etxe honetako jauntxoaren emaztea oso emakume ona zen. Alaia, argia eta eskuzabala. Egunero gonbidatzen zituen bere 4 lagun Jauregi honetara. Gu orain hemen gauden bezala tei hartzera. Emakume ona zen bera, ez bere lagunak bezala. Bere laguna haiek klasista batzuk ziren. Maltzurrak, edozein aukera probestan zuten Batista eta bioi min emateko, lotxagarri usteko. Behin gainera, zineztarazi nahi izan zidaten, Jauregi honetan hiltzaile bat zegoela. Broma soil bat izan behartzena, gertakari lazgarri bat izaten bukatu zen. Egia esan, horrela geunden, gaur, orain momentuan gauden bezala, tei hartzen. Baina 4 lagunetako bat, ondoezik sentitzen hasi zen, itota bezala, eta bapatean ziplo lurrera erori zen. Eta emakume maltzurraiek zineztarazi nahi izan zidaten, haietako bat pozoindua izan zela. Ondo zaude? Egoera hartan, ni oso urduri jarri nintzen. Zer egin ez nekiela. Eta bi aldiz pentsatu gabe, Jauregitik irtetea pentsatu nuen laguntza ezin. Zatozte nirekin. Ate nagusira abiatu nintzen. Eta atera jo nuenean, konturatu ginen, ate itxita zegoela. Norbaitek propio atea itxi zuen. Eta lako batean, garrasi bat entzun genuen. Lagunetako bat zen, erori zen lurrera. Norbaitek bultza egin zion? Eta egoera kaotiko hartan, babes bila, egongela batera abiatu ginen. Egoera hartan, etxezaina izugarrizko tentsioa bizitzen ari zen. Egia esan, hiltzaile bat zegoen Jauregian, eta zer egin etzekien. Egonezin hartan, emakumeetako batek irten beharra zuela esan zuen. Hiltzailearen bila joan behar zela esan zuen. Tio, zantzergia guztun dagoen, ni hau egite. Emakume hura logelatik irten, eta tiro hots bat entzun zen. Logelatik irten, eta 3. emakumea lurrean zerraldo hilik zegoen. Oso ona, oso antzeslan ona. Ez nekien individualizatua zenik, oso ona benetan. Eta, orduan, nola maitzen da historioa? Nola maitzen den, hori nahi duzu jakin? Ikusita, 4 emakumeetatikan bakarra geratzen zela.
ura etxezainarekin zegoela, etxean ez zegoela beste inor Batiste izan ezik, bera izan behartzen hiltzailea, Batiste. Hori jakitean, etxezaina eta emakumea etxetik antzear korrika hasi ziren. Eta bapatean Batisterekin topo egin zuen etxezainak. Aurrean zuen lehenengo objektua hartu eta izugarrizko kolpea eman zion buruan. Jota bertan akabatu zuen. Eta lau emakume haiek hasi zuten broma hura azkenean hilketa bilakatu zen? Bai, tamalez, benetako hilketa batean bilakatu zen. Eta orain erakutsiko dizut, non hiltzen Batiste. Segi. Batiste. Bai, arre batxo. Hemen duzu Batiste. Batiste zenaren biloba eta nire neba. Hori da. Eta zuek gaur, hona etorri zareten emakumeok, garai hartoko emakume haien bilobak zarete. Josefina Larrañaga, Antoni Guaristi, Vicenta Alberdi eta Bittoria Aranbarriren bilobak. Eta broma antzestuare hilketa bezala bukatu zena, gaur ere, gaurko antzerki hau, hilketa bezala berdin bukatuko da.